Ipupo launok, gozo gabiltza gaur. Liburuak apaletan jartzen hasi aurretik mokautxo egite erabaki dugu. Gauza erra da estia, Bueno, ogi gainean, jogurrarekin, estarreko lakarrak entzeko esnearekin, askotara jan daiteke. Guk gaitzak behar genuen gaur erleak ezagutzeko eta eurei buruzko historio eta liburu bitartez egingo dugu bisitatxoa. Ikuste alduzu ez ze oparitu diguten. Estipotoa kristona! Gaur, atzak zupatzea? Libre! Ipupo, Josune? Ipupo, Iban. Bueno, azalda pasarra jarri dira zuen edo, Bai, berotzeko. Aikurren gaude gaur, Erleen museoan, Urretxun, eta zertan hasi aurretik, aitortu behar dizuet. Nik beldur pixkatxoat badidala Erlei. Nik uste dut guztiok izan dugula txikitan edo, esperientziaren bat, Erlearen bat iziztatu gaituela, eta... Ez da ezer bat. Ez da imani. Oso ona da gainera Erleen zizta da. Orduan, bueno, beldurra eukitzea normala da, baina, bueno, ez da ezertxo ere gertatzen, Erle bat eziztatuatik. Eta gaur, nahi baldin badezu Erleen bizitza ezagutzea, inungo arriskurik gabe, barruan ikusi ditzakegu. Beraz, hoxe da gaurko erronka, Erleen lagun egitea. Lehen etzirenak, gaur bintzat lagun egin dituzela Erleenak. Hori da. Barruan ikusiko dugu hortaz? Bale. Bikain, batzen da. Esune, ziztadei buruz hitz egiten egon garen honetan, egia alda Erle batek ziztatzen duenean gero hil egiten dela? Batzutan bai, eta beste batzutan ez. Ugaztun bat ziztatzen baldin badu, Erlearen estenak puntan dauka zerra moduko bat. Eta orduan, gure, ugaztunak adibidez gu, ezta? Gure azala biguna da, Erlea etortzen zaigu, estena sartzen digu, pozoina botatzen digu. Eta alde egitea nahi du, baina ezin du, estenak katiatuta gelditzen zaio. Zerra horrengatik? Hori da. Eta, alako baten alde egiten du, baina estena gure azalean gelditzen zaio, pozoinaren zorroa ere bai, gorputza puskatu egiten zaio, eta hile egiten da. Baina beste intsektu bat ziztatzen baldin badu, intsektuen azala gogorra danez, estena sartzen dio, eta sartzerakoan, azala puskatu egiten dio, eta pozoina bota ondoren, puskatutako tokitik estena aterako du, eta kasu horietan ez da hiltzen. Erlea hiltzen zenean, hoxe esatetzen hil egin zela, eta ez beste edozein animalia bezala adibidez, akabatu egin zela. Hori, nola esplikatzen hori, zergatik gertatu da hori? Guk inoiz ez dugu esango Erlea akatu inda. Erlea hil egin da. Eta Erlea lehen etzan saldu edo erosi egiten, suerte txarrak hartzea omen zuen, trukatu egiten zen beste produktu batengatik. Norbait etxean hiltzen zanean baita ere Erleen gana juten zan abisatzera. Aikia hilda, ama hilda. Argizaria egiten jarraitu zezaten, argizaria garrantzia handia eduki zuen. Bere garaian argi egiteko beste produkturik etzan. Orduan, argizaria egiteko, jarraitzeko egiten, abisua ematen zitzaien. Hori dena, eta ez da denbora asko galdu dela, onera jubilatuk etorri izan dira, beraiek hori etxean ezagutu dutenak. Polinizazioa, ikusten dut hori ere naturari, Erleek ematen dioten, ez da egite opari handietakoa da, ez da? Natura polinizazio hori gabe, azken batean, ez dago norbaite lagundu behar dio, lorei. Hori da, Erlearen zeregina natura. Beraiek ez daude estia egiteko edo polena egiteko. Polena eta estia egingo dute beraiek bizitzeko, beraien janaria izango da. Baina beraiek aportatzen dutena da, lorez lore polen hori garraiatzea. Loreak ernaltzeko eta gero haziak eta frutuak eta izateko. Eta zenbat polen behar du, nolabait ere, Erle batek egun batean edo. Ateratzen direnean zenbat polen ekartzen dute, pentsatzen dut barrura, ez da, ekarriko dutela? Bueno, beraiek ari dia polena banatzen lorez lore, bere lana egiten. Baina beraiek ere behar dute polena etxera ekartzeko, gero larbei jaten emateko, bai? Eta hori, gorputzeko hileak polenez ikindu egiten zaizkie, lorera dijoa zenean,
Eta orduan orrazten dute gorputza, eta atzeko hanketan gordetzen dute etxera ekarri ahal izateko. Horregatik gero egiten larbei- egin. Hola, igurtzi hori horregatik egiten dute? Bai, orrazten da, Bai. Apainak dira, herriak ere. Presumida batzu dira. Eta orduan, etxera ekarriko dute polena. Zenbat lore, esaten da, erle batek paparoa eztiz betetzeko, edo hankak polenez betetzeko, bisitatuko ditula 1000 edo 1500 lore. Bidai bakoitzen. Zenbat denboran, urrutira jun behar baldin badu, denbora gehiago pasako du. Lore asko baldin badago, errezago beteko du. Lore gutxi baldin badago, denbora gehiago pasako du. 1500 lore? Lore. Eta baita ere, esaten da, intsektu guztietan erlea dala polinizatzailerik onena, lehenengo aukeratzen duen lore mota horrekin jarraituko duelako bidai osoan. 1000 edo 1500 lore horiek izango dira beti lehenengo aukeratu duten espezieko loreak. Espezie berekoak. Hori da. 10 erle laranja sailean. 10 erle burrunban laranja sailean. 9 erle kusaintzen laranja lorea. 8 erletxo ziztuka maitasun kantetan. 7 erletxok miazkazuko gozoa. 6 erletxo egan, ostorik osto. 5 erletxo pausaturik adal baten gainean. 4 erletxo bizi dira sustraien artean. 3 erletxo ezkutuka han hemen jolasean. 2 erletxo beldurre zenboraren barruan. Erletxo batek euritakontzat hartu du laranja ostoa eta hartatik edaten du. Erlek ere badaukatela euren bideo-jokoa, Xabi? Bai, badaukate, bai. Hau gainera, pelikula baten oinarritua berez. Hori da. Hori gero eta gehiago ikusten dugun zerbait da. Bai, gero eta pelikula gehiago, aurrentzako duen pelikula guztien normalen bideo-joko aukitzen dute, pelikula ikusi eta gero, etxean ere gozatu alizateko, ikusi dugunaz, eta, pixkat, esperientzia luzatzeko gehien bat. Hau B-movie da. Bai. Eta bada pelikula bat, izen berdinarekin, B-movie. Hori da, erleen bizitza kontatzen duena. Eta, guk hemen barriren paper hartzen dugu, eta lehenik eta behin, erlauntzan bere bizitza normal egiten lagundu behar diegu, lanera joaten eta lan bat aukeratzen lehenik eta behin. Eta guen, horretaragoaz, lana aukeratuko dugu. 3 urtetik orakoentzako gomendatzen da, eta 10 bat urtera arteko pertsonentzako joku egoki izan daiteke. Gero, edozein jokaldi izan dezake, baina, pixka komplikatua da, botoiak eta manipulatu behar direlako, eta lehenik eta behin, mandoa ulertu egin behar delako. Hori ere esan behar da, lehen, ni gazteago nintzenean edo pare bat mando eta holako joystick bat zen, gaur egun, hemen zenbatzen hasiko nintzatek zenbat botoi dauzkan mando honek. 10-tik 12 seguru. Bai, lehenengoak 12, hemen beste pila bat badaude, Ez, eta gero, guk hemen Xbox konsola erabiltzen ari gara, baina jokua bera edozein konsoletarako dago eta baita ordenagailutarako ere. Orduan, etxean daukagun konsolarako, hortarako ere badago jokua, nahi izan ezkero. Hori da. Bale. Hala ere, Xabi, bakarrik ari zara jokatzen eta besteok ere igual jokatuko genuke edo... Kotxe karrera bat nahi duzu? Ia. Hemen abaraskak ikusten duzue zintzilik goiti bera, lehen basati bizi ziranean horrelako abaraskak egiten zituzten. Beti ikusi dugu barruan, ilunpean, orduan espazioa okupatuz, abaraskak. Jose forma ematen dioten abaraskari. Ikusgarria da benetan, Eta zenbat erle egon litezke hemen, kolonia honetan? Ikusi batzu ikusten ditugu eta desente gainera, orain argi diegutan nolabait ere atera egin direlako. Hori da. Baina hemen bestela zenbat egon litezke hor barruan ilunpetan dezkutuan. Bai, oraindik, udaberri hasieran gaude. Baina hemendik hilabete batera edo eguraldiak laguntzen baldin badu, eta kanpotik ezti asko eta polen asko baldin badator erregina ere, arrautzak ipintzen hasiko da, arrautz asko ipiniko du, eta hemendik hilabetera egon daiteke hemen 80.000 erle. 80.000?
Hemen zulotxe bat daukate kanpora ateratzeko, eta gero polenarekin edo bueltan etorreko dira. Edo estiarekin. Baina bueltako bide horretan, nola dakite nora itzuli behar duten, zein den euren lekua, zein sorburu? Langilea bere etxera bakarri sar daiteke. Aldameneko erlauntzan ez diote utziko sartzen. Orduan, irtetzen denean, etxe inguruan buelta batzuk emango ditu eta orientatu egingo da, ezin da despistatu. Orduan, eguzkia hartuko du erreferentzi bezala. Mugitu egiten da eguzkia, egurentzia. Bai. Orduan. Naiz eta goizean irten eta arratsaldean bueltatu, erlea bere etxera etorriko da. Eta kalkulatzen dute eguzkiak eta erlauntzak egiten duen angulo hori, eta ez dira despistatuko. Naiz eta eguzkia mugitzen du. Edo gu mugitu. Hobeto esan da, lurra. Bai? Bere etxera etorriko da. Eta orduan, atea zaintzen beti langile batzu daude, Eta kontraseina esaten diote? Hori da. Eta kontraseina hori zer izango da? Erreginaren usaina. Hemen oso ezaguna den liburu bat daukagu, Maia Erlearen abenturak edo. Eta ez dakinik Erleek etxairi bote daukaten, ez dakit listo horrekin zaharreman daukaten, edo... Hola, abenturetan literaturan beti askotan behintzat Erleek eta listorrak elkarren kontra jartzen dira, baina ez dakit hori benetako lehia baten. Etxaiak bat dituzte. Gu, alde batetik, baina dituzte txoriak, armi-armasareak, naturan gauza dituzte. Listorrak listorra eta Erlea bakoitza bere aldetik dabil, lanean. Baina, erlauntzara sartzen baldin bada listor bat, egon seguru, hil egingo dutela, eta atera egingo dutela. Ez baita etxe honetakoa. Ez data etxeko. Baina, Erlea loreetan ibiliko da, estia eta polena jasotzen, bere jana izango dalako hori, eta listorra berriz intsektu jalea da, eta horri biliko da, zuhaitzetan, zuhaitzetako somorroak eta zorriak jaten. Orduan, bakoitza bere aldetik da. Baina intsektu jalea den neurrean, pixkat eurentzat nolabait ere mehatxu bat bada, Erleentzat. Bai, izan daiteke. Eta Erleek hexagonoen aurrean dantza bezala egiten dute, zertarako eztia bertan usteko, polena bertan usteko? Ez, dantza horiekin, mugimendu horiekin, kontatzen ari dira jana nun aurkitu duten. Hau da, goizean irten dira batzuk, eguraldi ona sentitu dutenean, estibila edo polen bila. Eta aurkitu dutenean, jaso dute, eta etxera etorri, eta orain etxean kontatu egin behar diete beste langilei jan hori nun aurkitu duten. Eta horretarako hasiko dira, dantza batzuk egiten. Eta bukatzeko hemen Erleen produktuak, ez da Erleek lan ugari egiten dute, Josune, eta jakina, gure sabelak betetzeko ere bat edo beste erabiltzen dugu, ez? Eztia da ezagunena, argi eta garbi, baina badira beste produktu batzuk ere, eztia aparte, Erleek ematen dizkigutenak. Bai, adibidez polena. Polena. Polena beraiek larbei emateko biltzen dute, eta gero guk egiten duguna da, hanketan ekartzen dute gordeta, hanketan ekartzen duten pelota hori. Ez da, gauza hundia, baina... Proteina asko dauka, fibra asko dauka. Eta nola jaten da, jogurrarekin edo? Jogurrarekin, zumoarekin, dagoen bezala, ensaladan ere bai, ez da gozoa, karratza da, baina, horrelakoa da. Bai. Gero, daukagu argizaria, hainbeste garrantzi ukiduen produktua gaur egun ja gutxi erabiltzen duguna, argizaria, gaur egun ukenduk egiteko eta erabiltzen da batipat. Eta gero, daukagu propolia, eta propolia beraiek jasotzen dute zuhaitze kimuetatik, eta erabiltzen dute erlauntza barruti desinfektatzeko. Eta, guk ere erabiltzen dugu antibiotiko natural bat bezala. Estarriko mina, oko zauriak, azalerako ere bai. Zain beste produktu, ez da posible izango telitzatekeen artifizialik edo Erlerik ezpalego olako produktuak ateratzea? Zaila, eta ez da dila blalko hori gertatu. Ez. Hori da. Bukatzeko Josune, ez da libururen bat baute daukasun guri gomendatzeko, edo hemen lehen Maia Erleari buruz aritu gara goian, baina zago da besterik igual hemen. Nik hemen dauket bat, begira, La fábula de la avispa ahogada. Eta, oso narrazki politia dauzka, gustatzen zaizun. Badako guk lagun bat ilustratzailea Itziber eta ari irakusteko, ilustrazioa, ez da itzake txarra haren bizitan joateko, Bai, Josune, eskerrik asko benetan, bi libururekin banoa, eta gaur Erlei buruz asko ikasi dugu, eta pazientziaz esplikatuta dena, ez dakien bati,
eta ziztaden beldurrez etorri gara, baina nik uste testituta da gozotuta erabat joango garela hemendik, Vale, nahi dezuenean bueltatu, Mamuon eta beste arte. Eskerrik asko, agur. Gaur erlei buruz ari gara hitz behar, baina salbuespen txiki bat eginda orain listor baten inguruan hitz egingo dugu. Edo liburu baten inguruan mintzat, eta listorra du protagonista. Erronka desentia izan du ilustratzaile honek edo, ze normalen ohituta daude gazteentzako aurrentzako literaturan kolore bizidun eta kolore asko dune marrazka ilustrazioak ikusten, eta hemen aldiz dena zuri beltzean. Ez dago zentzu horretan kolore desberdinagorik beltza eta zuria baino. Bai. Bueno, batzutan izaten da presupuestoaren arabera, bi kolore sartzen dituzte, beira, adibidez, hemen testuak beltzean egongo balitz, eskoste pobreagoa ikusiko litzateke. Orduan, bueno, testuari kolore pixka bat sartuta ere aberastu egiten da irudia, ez? Orduan, zuhaitz hau itzaletan dago, eta beltza sartu du. Baina konturatzen baldin bazea ere beltza ez da... Ez da erabat beltza, ez da beltza. Puntutxo txuri batzu duzka. Lan handia hartu du zuhaitz hau egiteko. Konturatzen baldin bazea eta marrazki guztia horrela landuta dago, dana dago landuta marra txikitsuekin. Bai. Eta iluntasuna lortzeko marren gainean jarri ditu. Orduan, zuhaitz honetan egin ditu milaka marra belztasun hau lortzeko. Eta argiarekin, kasu honetan marra ezarekin egiten duena da argi hori erakutsi, udaberriko edo udarako egun politori erakutsi, listorra haserre dago, oso haserre, ez dakigu zergatik baino hala da, eta beste pertsonai guztiak ari dira udarako egun politori disfrutatzen. Eta besteak pozik ikusterakoan gehiago eta gehiago haserretu egiten da. Gertatzen zaigu batzutan guri ere hori, ez? Egun txarra daukagu eta... Eta hemen adibidez, ikusten da zinean eta asko erabiltzen den plano zenitala. Hau da, goitik hartzen den hori da, goitik ikusita. Zergatik, guk sekula ez genuke sukalde bat horrela ikusiko, ez? Eskalelako iristen, oraino. Hori da, eskailera bat hartzen dugu edo ez dugu horrela ikusten. Baino, listorraren ikuspuntua bada. Beraz, listorraren ikuspuntua nolabait ere errepresentatzeko erakusteko egin digu. Hori da, nahiz eta hemen ikusten dugu hemen dagoela listorra, baino beak horrela ikusiko zuken sukaldea, ez? Ipupo, Genaro! Ipupo, Iban. Genaro, duela 200 urteko ipuinek gaur egun oraindik ere zait? Nik uste du baietz. Kontuan hartu zazu, nire ustez, azpimarratu behar da hauen balio literarioa batez ere. Hemen biltzen dira mendebaldeko tradizio zabal bateko ipuinak, eta ipuin horietan sartuta dituzu mitoa, gerritoa, sinesmen zaharrak, halako horien guztien oroitzapen moduko bat dago hor, Eta, hori... Gizarte bat esplikatzen dute, herrialde bat edo... Eta, gizarte bat, herrialde bat, mendebaldeko Europa hau, zeren horko ipuin asko ere baditugu guk, Kontuan hartu, orduantxe zizala Alemaniako gizartea burgesia eratzen eta burgesia horren kumeentzako nahi zituztela ipuin aproposak. Historia ezagutzeko ere bideo nahi izan liteke, beraz? Historialariek hala esplikatzen dute zenbaitetan zergatik desiatzen dute badago ipuin bat, 3 desirak, eta zergatik desiratzen du jatea. Edo zergatik desioetako bat da jatea. Hain zuzen ere, historialarien arabera, garai hartan sekulago gozeteak pairatu zirelako, esaterako. Historialariak hurbildu dira, baina baita psikoanalistak eta... Genaro, Grimanaien ipuinen zure edizio hau, 89koa da, baina edizionen aurretik izan dira aspaldikoak gainera beste edizio batzuk ere, ipuinagunak eta euskaraz. Hala da, eta ekarri dizkizuet, izan ere gure aurrekoak gogoratu eta ohoratu ere behar ditugu. Aurrena dugu Legoaldirena, Hipolito Larrakaotxearena. Ezagundu aspaldikoa dela, pixka apurtutare badago, eta horiska da paperaren kolorea ere. Hau ze urtetakoa da? 1929koa. Eta urte berean, badugu beste hau, Joseba Altunarena. Eta Hipolito Larrakaotxearenak izan du bigarren argitalpen bat, edizio kritiko bat badugu, Miren Atutxak egindakoa. Eta oso edizio interesgarria da, oso polita.
esan dugu ja duela 200 urte idatzitako jasotako ipuinak direla, gaur egun ere, oraindik ere irakur litezkenak. Ikasbideren bat badaukate hor barruan, ipuinok? Dudarik gabe, bueno, literatura guztia esango genduke morala dala, ez da, eta morala, moralkeria, eta hor muga estuak daude, ez da. Literatura guztia morala da alde hortatik, edo zein liburutatik ikas genezak ez zeo zen, bai? Eta ipuin hauetatik, nik uste dut ipuin hauek ni bentsat, ni unkitzen naute batzuetan, eta da alako mana moduko bat, espiritua edo gogoa edo ez dakit nik zer elikatzen duena. Ongi baderituzu, Genaro, liburu hau hartu ingo dizut, bakite ben ipuin badagoela Erleen erregina, eta orain berriz ere Erleen museora itzuli behar dudanez, iruditzen zait baliagarri izango zaigula gaurko saioa bukatzeko. Beraz, eskerrik asko, eta egongo gara. Jo. Kupo, agur. Gaurkoz nahikoa kontu esan dizuegu laguno. Noiz da behin Erleek ziztadatxoren bat ematen baldin badigute ere, gauza asko eta asko dira honak Erleengan. Adibidez, argizaria, propolioa, estia, gauza pila bat. Eta tartean, ipuinen bat ere bai. Adibidez, Erleen erregina, Grimanaiek bildua eta Genaro Gomezek liburu honetarako euskaratua. Zabaldu ongi belarriak eta begiak egoiz lasak kontatuko dizu eta historioa. Mamuon! Baziren behin, bi printze, anaiak, eta beren erreinutik alde egin zuten, bizitza edo bizimodu hobe baten bila. Baina izan alderbe samarrak ziren, eta hortxe zebiltzan bizimodu kaskarrean. Halako batean, beren anaia gazteena, Artaburu zeritzotena, berein bila atera zen. Eta topatu zituen, noski topatu zituela. Baina hala ere, anaia zaharrenek Artabururi isek egin zioten ikusi zutenean. Han, zertara zatozu? Gu baino Artaburuago eta gu baino tontoago izan da? Nola aterako duzu bazuk bizitza gu baino beto? Dena dela, hirurak elkarrekin, bidean aurrera abiatu ziren. Eta baso batean sartu ziren. Baso hartan, inurritegi handi bat topatu zuten. Eta segituan, bi anaia zaharrenek inurritegi hura zapustu nahi izan zuten. Baina Artaburuk esan zuen, mesedez, utzi itzazu animaliak bakean. Ezin duten hartu, inurriak hola zapustea. Eta anaia zaharrenek utzi egin zuten inurritegia. Aurrera jarraitu zuten bidean, eta intzira batera iritsi ziren. Bertan, ahate mordo bat zegoen. Eta anaia zaharrenek segituan egin zuten ideia, hartu, erre eta jan egingo zituzten. Baina Artaburuk esan zuen, ez? Utzitzazue pakean animaliak. Ezin dut onartu, ahateak horrela akabatzea. Eta horrelaxe utzi egin zituzten ahateak. Basoan aurrera jarraitu zuten, eta zuhaitz batetik zintzelik erlauntza bat ikusi zuten. Bete-betea zegoen, ez dia dariola. Orduan, anaia zaharrenek beste ideia ikaragarri bat eduki zuten. Azpian zu egingo zuten, kearekin erleak txoratu eta ez dia lapurtuko zioten. Orduan, Artaburuk esan zuen, ez, utzi pakean animaliak, ezin dut onartu, erleak horrela hiltzea. Eta utzi egin zuten. Aurrera jarraitu zuten, gaztelu batera iritsi ziren arte. Baina gaztelu hura arraro xamarra zen. Zalditegian adibidez, zaldiak arrizkoak ziren. Inor etze bilen gaztelu hartan. Barrura sartu ziren, gelaz gela ibili ziren, baina ez zuten inor txore ikusi. Batean, ate bat ikusi zuten. Itxita zegoen, baina zerrailaren zulotik barrua ikusten zen. Begiratu zuten, eta han, harriz idatzita zegoen bertan, gazteluaren begikoa kentzeko beharrezkoa ziren 3 baldintzak. Lehenengo baldintzak onola zion. Basoan daude printzesaren perlak, milaka batzuk dira. Hantxe daude goroilioren azpian gordetan onbaitean sakabanatuta. Perlen bila hasten zenak, perla guztiak bilatu bertzituen eguna amaitu baino lehen. Bestela, harri bihurtuko zen. Anaia zaharna, saiatu egin zen. Eta han, basoan zehar ibili zen goroilio azpian perlak bilatu. 100 bat edo bilatu zituen. Eta eguna amaitu egin zitzaion. Orduan, harri bihurtu zen.
Urrengoan, bigarren anaiari tokatu zitzaion. Eta bigarren anaia ere, harri bihurtu zen. Urrengoa saiatzen, anaia gazteena izan zen, Artaburu. Orduan, inurrien erregina agertu zitzaion. Eta aurretik bizia salbatu zionez, lagunduko ziola esan zion. Honela ba, inurri erreginak, eta beste 5.000 inurrien artean, printzesaren perla guztiak topatu zituzten eguna amaitzerako. Orduan, bigarren baldintza bete hartuten. Bigarren baldintza, printzesaren logelako giltzak topatzea zen. Baina giltza hauek aintzira batean ondoan zeuden. Orduan, han agertu zitzaion, ahate bat. Berak aurretik salbatu zuen ahate bitako bat. Eta lagunduko ziola esan zion. Eta ahate guztien artean, aintzira aspira sartu, eta giltza aurkitu zuten. Orduan, 3. baldintza bete hartzuen. 3. baldintza zailena zen. Printzesa gazte eta atseginen topatu bertzuen. Baina 3 aizpa zeuden. Eta 3 igualak ziren. Desberdintasun bakarra zeugaten. Lokartu horretik zer jantzuten. Zaharrenak azukreko eskorba jantzuen. Tartekoak xarabai pixka bat, eta gazteenak estigo jarakada bat. Iaia ezinezkoa zen, asmatzean hortzen gazteena eta atseginena. Orduan ordea, erleen erregina agertu zen. Artaburuk bizia salbatu zion huraxe bera. Eta banaka-banaka, Espainian eta Mingainean dastatu egin zuen zer jantzuten. Eta azkenik, printzesa gazte eta atseginenaren gainean geratu zen. Honek jandu eztia. Huraxe aukeratu zuen Artaburuk. Eta gaztelu guztiari gainean zegokion begikoa desegin egin zen. Eta harri ziren guztiak bizitun bihurtu ziren berriro ere. Eta izue, ala bazan despazan, zardailak ala bazan. Ta atera daila zuen herriko plazan.